ikasleak gara, eta natur zientzia tailerran gaude azetona desagertaraziko dugu. No, polimero bat desagertaraziko dugu. Hau da azetona eta polimero desagertaraziko dugu. Tio, Aitor, baina gustatzen duzunean eza, polimero bat, azetona botako dugu. Definir hori dut esan behar, esan behar dut esan. Poliesteren osatia botako ditugu azetona duen ontzi batera, eta horrela desegitea lortuko dugu. Azetonarekin nahaztean gasak ez egiten dituzte, eta poliestireno zati bat besterik ez da geratzen. Plastiko mota asko daudela, eta produktua nahazten beste batzuk sortu bat ditugula. Hori ikasi du. Azkenengoan, azetona kendu ostean, Blandiblu antzeko hau ateratzen zaigu. Kontu handiz erabili behar da, eta ume txikitatik urrundu. Gu ez daukagu produktu hauei. Beno. Arriskuntza produktu hau. Zu daukazu du? Ikusten baduzu azetona nazezu gertatzen, zer? Baina usaina gogorra da. Asignatura honetatik gehien gustatzen zaidana da esperimentuak egitea, ze ikasten dugu gauza berriak eta. Blandiblu da polimero bat. Plastiko mota bat da, eta blandiblua lortu dugu polialkohol vinilikoa eta sodio boratoa nahazten eta gero koloratzaile urdina. Esperientzia asko egiten ditugu eta asko gustatzen zaigu. Proposatu zigon irakasleak egiteko eta nahi izan genuen. Hau sodio boratoa da, eta 7,5 mililitro behar ditugu. 30 mililitro polialkohol vinilikoa hartu behar dugu, koloratzailea bota behar da, 3 tanta, kolora emateko bakarrik eta ikusgarriagoa geritzeko, irabiatu behar da, nahi. Eta jalkiontzira bota. Likatsuagoa egiten hasten da, moko antzeko bat. Toxikoa ez da, baina irrilera bat sartu altzaizu. Polimero kafea produtzatzen direlako, egiten da erlazio hori. Bi sustantzia nahaztean oso likatsua geratu da, apurtzen da erraz, egiten baduzu esfortzu handia, baina egiten baduzu horrela, estiratzen da. Hasieran ez genekien zer zen Blandiblua, baina gero esperientzia egin eta gero bai. Jostailu hau ezagutzen nuen, baina ez nekien nola egiten zen, lehen asko saltzen zen, egon zen epoka bat modan zegoela. Eta orain egin dugu laborategian, eta gustatu zaigu eta horregatik egiten gaude. Onerako gauzan non saltzen diren baldin badakizu, bai egin alda etxean, ez da arriskutsua. Asatu gara botatzen polialkohola. Ba, experimento ez iguatera.